Plentziakoek Donostiarrei eta Kamargokoei. Bai, batetik atzetik datostenak hurbildu aldeatu egin direla, eta bestea parez ies egitea lortu dula hirugarren kaletikan Kamargo Donostiarra barkatu laugarren kaletikan. Eta ikusi oraingo erreferentziak oraindik ere Santurtzik lehenengo txandakoak denbora honena markatu du. Bai, 11 segunduren aldearekin. 11 segunduren aldea, bai. Guk hartutakoak Santurtzirena 10-0 bat eta Izuntzarena 10-0-2 lehen da biziko txanda horretan, eta bigarren txandan berriz Donostiarrak 10-12 10 minutu 12 segundu, eta Kamargo berriz 10 minutu da 15 segundu. Beraz, hornela zenukete sailkapena bigarren Ziabogako garaian. Ondarribitarrak zer txaropentsu aldabiltza edo zehazmo daukate? Bi ontzi badituzte uretan, bi ontzi gizonezkoenak, eta horrek esan nahi du kluba indartsu dagoela. Hala, txeta hemen da Miguel Mario Oronoz, Hondarribiko ordezkaria, gaur bigarren taldearekin esango nuke, esaten ari ginen, Hondarribi arraunari dagokienez lehenengo mailan edo ordezkaritza hemen ere bai, ondo, ez da? Bai, gure lanak jamakidu 15 bat urte, gutxi golabera horren lanian kanterekin, aurten igo dire misiko dibizioera, 3 mutil favortian ekiponekin ibilirienak, eta egera beiko mutil gehiago gotzen dien, porque ez da beste remedioik, ez da dirun alabera, beste ekipon alabera estigu, eta bueno, hain egiten digu gaztiekin. Kae bat honetan nun egongo da Hondarribia, nun espero dezute behintzat? Bueno, gure da mantenitzia dibizio hontan, beko erdiko tanda nahi posible digun, nion zaila esango da, gu jende oso gaztie digu, eta bueno, hor laugarren tanda, txafatuzkero tanda gure maila hau, konten, gure helburu hori da, gotea arrete uno negetea. Hasi besterik ez da egin hau, baina momentuz normaltzat gertatzen ari den guztia? Nigu ditzen, bai ez, ikusten da Izuntza eta Santurtzeko zango dira azeteko igotzeko, eta gero zango di beste sortzi gor burrukan. Beti bezala, maila polite ematen, inala diteko, horren gora, inaliten. Pasegi lanean. Eskerrik asko. Lanean finari direnak bere mutilak dira. Atzetik aurrerako estropada egiten ari dira Hondarribitarrak. Nahiko gertu, Kamargotik eta urruti ez. Donostiarrak, beraz, hori ere sentsazio ona izaten da, atzetik aurrerako hori. Bai, bigarren Ziabogorretan ikusi dute, arazoak izan du ditula Kamargok, eta beraie hurbiltzea lortu dute pixka, 7 segundora eman dute bigarren Ziabogori, eta luze honetan oso ondo moldatzen nahi dira, horre Iñaki Mendizabalek prestatzen dituen mutilak, eta behare barruan dagota, ez? Jorge Montes atroi dutela, hor ari dira hurbildu nahiean, ematen du Kamargon eta Donostiarren ontzian indar pixkat gehiago dagoela. Potentzia gehiago balitz bezala, naiz eta palada erritmoa handiagoa ez izan, luze hauetan alde egitera bezala egiten dute. Bai, azkenean hori da, mutil kopurua eta ze indarre kopurua dagoen, naiz eta arranka da paladak berdinak eman sakona oxio egin eta ontzilai gehiago bultza arazi, baina ikusten da horre lehian neiko ondo da bitzatela txandakide guziak hemen. Donostiarrak izango dira 3. Ziabogan aurretik, dagoeneko buia ia bertan dute, eta ea antzematen dugun zer moduzko lana egiten duten 3. Ziaboga honetan. Hortxe, beraientzat denbora 15 minutu eta 53 segundu. Kamargok ia 10 segundu gehiago, eta 5 segundu Kamargok baino gehiago. Hondarribitarrek laugarren txanda honetan arkote, Donostiarrak kontutan hartuta 23 segundura. Horrek esan nahi luke, edo horrek esan nahi du,
lehen da biziko txandan Santurtzik lan oberena egin duenez hirugarren ziabogan, 15 minutu eta 37 segundu. Ez barkatu, Izuntza izan da oberena, 15 minutu eta 35 segundu. 2 segundu gehiago Santurtzik, 15 minutu eta 37 segundu. Zan nahi du aldeak bigarren ziabogatik hirugarren ziabogara gora egin duela. Lehen 11 bat segundu ziren, eta orain aldeak gora egin du, eta Hondarribitarrak ere hor tartean sartu dira. Beraz, txanda aurreko txanda hau baino hobea izan da lehen da biziko postuei dagokienez. Eta hortxe duzue, Izuntza denbora 15 minutu eta 35 segundu, 2 segundu gehiago Santurtzik, eta gero atzetik txanda honetan aurretik diren Donostiarrak eta Kamargokoak. Xegerren du eza. Hemen da gurekin Fernando López, Camargoko ordezkaria. Muy buenas tardes, lo primero. Hola, buenas tardes. Bueno, estamos oyendo maravillas de Camargo, que viene muy fuerte, que quizás con Santurtzi sean los favoritos para subir. Ese es el objetivo. Es la primera regata, todavía esto acaba de empezar, pero de momento no sé si ha pasado algo. La Donostiarra por delante, ¿eh? Sí, no sé, habrá que hablar con los chicos cuando salgan del agua, a ver si ha habido alguna cosa anormal, no lo sé. La verdad es que estamos todos un poco sorprendidos porque pensábamos estar, ya no digo ganar, pero sí por lo menos algo más cerca de los dos de cabeza, que en este momento son Izuntza y Santurtzi. Santurtzi aparece en todas las quinielas. No sé si te ha sorprendido en la primera tanda que Izuntza se le cuele por delante. No, yo creo que no le ha sorprendido a nadie, porque una cosa es lo que se hable y otra cosa es lo que pensemos todos. Todos contamos con Izuntza, desde luego. Yo hace un rato, antes de que empezase la regata, al delegado de Izuntza ya le he dicho, digo, te tengo más miedo que al cólera, vamos, o sea que no, todos contamos con Izuntza y ahí está, o sea, no es una sorpresa. Fernando, esto es muy largo, son 14 regatas, después entrar en el playoff, luego disputarlo y demás. ¿Quiénes van a estar ahí? ¿Cómo lo ves? Camargo en esa pelea, Santurtzi, Izuntza, Donostiarra, ¿ahí lo dejamos? Es muy pronto, yo creo que es muy pronto todavía, pero indudablemente Izuntza y Santurtzi van a estar. Después Donostiarra veo que ha hecho una buena regata, hay que contar con ellos también, pero creo que es muy pronto. Pero desde luego sí está claro que Santurtzi y Izuntza van a estar. Camargo intentaremos palada a palada, pero nos va a costar mucho. Pero lo intentaremos. Yo no sé lo que ha podido pasar hoy, si es que ese es el puesto nuestro, porque efectivamente la pretemporada ha sido muy buena, pero todos sabemos que hoy es cuando hay que confirmarlo. Creo que por los tiempos que tengo hasta la tercera cebolla respecto a otros barcos, ya no Santurtzi y Izuntza, respecto a otros barcos, algo no ha salido bien. Por lo tanto, creo que no va a ser la realidad. Camargo creo que va a estar mejor de lo que hoy parece. Lo veremos, gracias y suerte. Gracias. Garbi dago, Camargo estelari gaur bere lan oberena egiten. Aldea gero eta haundiagoa da, eta erreferentzia gero eta nabarmenagoa. Camargok 27 segundu galdu ditu lehen txandako irabazlearekin. Izuntzarekin hain zuzen ere, hirugarren ziabogan, eta ikusten da orain ere aldeak gora egin duela. Hor dituzue erreferentziak, azken 200 metro falta zaizkienean aurretik doazen ontzikoei, azken txampan zartuta Donostiarrak. Hor patroia Juan Mari Lujanbiok azkeneko ahalegin hori eskatuko zien mutilei, eta mutilak badirudi emateko moduan daudela. Bere hintzat izango da garaipena bigarren txanda honetan. Oantxe hartu diet eta bilege 39 paladan datozte nola Donostiarra la Camargo, ez? Ni uste dute Camargori gaizki atera zaiola bigarren ziabogori, ez? Horre aurrekoekin arazoak izan du dituzte, eta borrokan sartu Donostiarrarekin, eta asko ze atzeagotik atera, eta Hondarribitare gainean ikusteak horre hirugarren luze hori pixka bate buru jate izan dute, eta horre ni uste dute aldapan gora jarri zaiotela estropada, ez? Beraz, lehen da biziko postua bigarren txanda honetan Donostiarrak, bigarren postuan Camargo, hirugarren postuan
Hondarribitarrak eta Arkotekoak laugarren postuan.